egia esateko, nik disfrutatu dut pila bat prozesuaz. Pentsatzen berdin. Oso pozik na, ez nuke aldatuko ez. Ez da. Zuk ikusi zenuen ideia kanpoan? Egon nintzen, hila pandegia olako bat, baina ez zegoen tratamenduan. Zeukaten pelukak eta pañuelo eta dana, baina falta da tratamendua eta parte hori egoteko pertsona tratamendua eta hori kimioterapiarekin deko gorputza eta burua supertxarto eta egoteko pizka bat hobeto eta... Nire marka igual desberdintzen dagoena da dena dela nire diseinua eta nire tailerrean egiten dela dena. Orduan dendan sartzen dena ez da beste inon topatzen. Zure proiektua interesgarria iruditzen zait, pentsatzen dut berezia dela, jakin behar duzula asko, zeramika edo egiten duzuna arropa eta diseinua eta hori, nigatxik da super interesgarria. Niri gustatu zait pilo bat prozesua, gero oindala urte bat aldatu nintzen beste denda batera, orain daukat denda handi bat, ja nire estiloarekin, gauzak nire gustura jarrita, eta egia esateko nik disfrutatu dut pila bat prozesuaz. Urte guztietan zehar disfrutatu dut pilo bat sortzaile moduan olako proiektu bat izateaz. Ez dakitzuk pentsatzen berdin. Hala ere pozik, ez? Oso pozik nahi, ez nuke aldatuko ez. Ez da. Eta egingo nuke berriz.